Kaixo, Ibo naiz, Erraniko Porekiroliko monitorea, eta luzanketa orokorrak egingo ditugu. Bai, goitik hasita, brutikan, jugara poliki-poliki beraka, bikiak luzatu arte. Luzaketa bakoitza 15 segunduko entrenatzen jun, bai, gutxi gora bera, o 15 minimo, gero, nahazute, pixka gehiagora egin dezakazute, hori bakoitzen arabera. Eta gomendatzen zuet, eta luzaketa egitea, ariketa fizikoak etxen egiteakoan, bai aurretik, eta bai bukatzea, bukaeran. Orduan, juten gara kolokatzen, eka pixka flexionatuta, izkarra zuzen, juten gara urbiltzen, poliki-poliki, ezkarreko belarrea dibidez, urbileko sorbalera, beste esku, alde bereko eskua gora, burura, bai? Eta juten gara lepo aldea luzatzen, bai? Sentitzerakoan tentsio pixka bat, hasi kontatzen. Beste eskua berriz, zaitu, urbiltzen lurrera, bairakara manten, bai? Manten bizkarra zuzen, jarraitu kontrolatzen arnasketa, arrasketa gelota sakona, bale? Denbora pasatzen askatu eskua, lasaitu burua, buruekin berbat zute askatu, askatu lasai biribiak eginez, barruraka kanporaka, alde batera bestera, gora bera, bai? Errepikatuko berdina, baina bestaldera. Kasu honetan, eskubialdea, kortu pixka burua, buruakin barruraka bultzatzen, eta eskuarekin berriz kanporaka. Tensio hori egin nabaitzen mazute, ba, askatu, bai? Zabalu sentzazion bat. Bestala azkenen, bukatuko zute minakin, bai? Eta beste bat gio, azkeneko alekoarekin, makurtu burua, okortu pixkaz, flexionatu pixka dankak, eskua goian. Buruekin atzeraka, tiraka, eta eskuarekin berriz aurreraka bultzatzen. Poliki-poliki zuen erritmoan. Bale, poliki-poliki burua altxatzen zoazte. Barrazute askatu burua, askatu pixka bat, bai? Bale, urrengoan sorbala. Sorbala luzatzeko, erabiliko dugu pareta, bai? Orduan adibidez. Ezkerreko eskua, koetuko dugu pareta. Gorputza. Hankak, bakatu. Pixka flexionatuta, eskubikoa aurrerago, bai? Ezkerrekoa atzerago. Eta eskua gombar du sorbalen parean. Bai, eta buruera batzen dugu eskubialdera, kasu honetan. Uten gara luzatzen ez bakarrik sorbala, baita besoa, pektorala ere kanpo baldea. Bale, uten gara poliki-poliki itzultzen hasierako gorara, askatu gara zute askatu, bai? Egin biribilak, sorbalekin, askatu eskuarekin. Eta uten gara kolokatzen, bestalara ere, luzatzenko. Nez eta luzaketak orokorrak izan, azkenan ez dugu beti luzaketa bakoitzan ez dugu bakarrek gihar bat luzatzen baizik eta gihar pare bat zu, hai? Bale, bukatzerakoa. Utegan askatzen poliki-poliki. Bale, urrengoan, triceps. Ertuko dugu adibidez, ezkerreko eskua, talengo dugu atzetikan, bai? Flexionatu beso hori, baina ezkerreko eskua urbiliko dugu eskubiko sorbalera, bai? Eta beste eskua, eramango dugu ezkerreko ukondora. Orduan, jungoa ukondoa, barrurek ere ematen. Mantendu bizkarra zuzenak apiskan flexionatuta. Bukatzerakoan, askatu eskua, okondotik, eta jola setzen eskua. Hale, bestaldera berdina. Poliki, poliki, erabaten dugu barruraka, eta erabaten dugu barruraka tensio pixka nabaritu arte. Gehiagiz behartu. Askatu barruzute askatu, lasai. Urrengoa, pektorala, bai, jungo bera,
esku bat atzeraka, bueno, lehenengo goraka eramaten, urbiltzen zapaira, hanka pixka flexionatuta eta bizkarrare atzeraka eraman da pixka bat. Bai, juten gara pektorala luzatzen. Besoaren. Poliki, poliki, vale, bukatzerakoan jaitsi poliki, poliki, konflexionatzen besoa. Eta bestalera berdina. Eik, eskuarekin, zapaia ikutu hori nabezen duten ez dela, baina pixka atzerak eramanta. Kasuntan ere, pixka sorbalaren luzatzen goaz. Bale, jaitsi poliki, poliki eskua. Bale, horrengoan, jungo gara luzatzen bizkarra. Orduan, hankak zabalduko ditugu pixka bat, hartu arrantzela zai, esku, adibidez, ezkerrako eskua apoietuta garrian, eta beste eskua, eskubikoa gora. Hartu arrantzela zai, bogotatzean, uten gara, bizkarra okertzen, eta eramaten eskua, eskubikoa ezkerra aldera. Uten gara, bizkarra luzatzen bai, besoa luzatu balik eta gehien, zai itxaldean, nabaitu guztetetan xo pixka bat, aguantatu, bale, denbora pasatzean, erdira itzuli, eta jaitsi eskua. Beste aldera berdina, eskua lehenengo eraman gora, eta prestatenean, poliki poliki, eraman kontrako aldera. Aga pixka tolestuta, utzitate txiki bat sorbal eta belarrin artean, luzaketan zehar, barbazute aire hartu, hartu lasai, poliki poliki eta gero berri joan askatzen. Hasiko gara, beko atalekin, hankak zabaldu, berriro, eta joan gara, erango gorputza biz, esku bialdea. Hora joan gara, bizkoa rakoretzen belaunean, eta ezkerreko hankak asuntan flexionetuta, esku bikoa luzatzen. Ingletako zen aldea, pixka bat, luzatzeko. Nabitzakoan aduktoretan ingletako zen aldea, tensio pixka bat, aguantatu. Bale, juten zatela saitzen, luzatzen ia guztiz biankak, eta bestalera berdina. Eko horatu, etxean zaudetela harik, ba, mugitu, bai, mugitu gorputza, ezin momentutan. Eta zultzen hasierako gorara, itxiankak. Bale, gongora izterran aurreko aldea luzatzen. Orduan, gongora urbiltzen adibidez, eskubiko taloia ipurdira, eta lebereko eskuekin utxuko gu. Bezak gabarrez flexionatuta. Horrek azbaltzeko urbiltzen zate paretea, edo ez dela fikatu zetezte paretako edo lehioko puntu batean. Bale, bukatzerakoan poliki poliki jetxi goina lurrera, askatu behar zutean ka askatu, eta bestaldera berdina. Tentsio gehiagin abertzen mazute, esan nahi du, ba, erakazutela burbiegi eta behia ipurdean gan. Orduan, burru edo harko zenukete pixka bat. Nahetu zute, hemen, tentsio pixka bat. Zerran horreko alea, kuadretzer zean. Bale. Urren dago gara, justo atzeko aldeko luzatzen, izkiotik bilak, bale? Ordu, bi hankak mantendu zuzen, bai? Gungora, atatzen purde pixka kanporaka, makurtzen, burua, mantendu akak luze, eta gungora, eskuak urbiltzen oinetara. Eta guantatu. Kasu honetan, bi hankak batera. Hori arte, ongera, lehenengo alde bat luzatzen eta gero bestea. Eta baitu da zute, atzeko aldea, bai? Bale, bukatzerakoan, poliki poliki, hanka flexionatu, altxabara zute altxabale, baina kontu handiz, bat batean mugitu gabe, berri jungo gara makurtzen burua, bizkarra biribiltzen, eta jungo gara ezkerreko taloia bakarrik apoietzen lurrean. Hanka hori luze,
da biskuak ugora hurbiltzen oinera, bikiak kasunetan luzatzeko. Bezaka barrez flexionatuta. Ondoren kutsuta loia. Vale. Eta gara azkerekoak flexionatzen, eta eskubikoa barriz luzatzen, hau izango azkerekoa, eh? Gogoratu, eh? Txia mugitu, baina horretikan, luzaketak egin eta bukatzerakoan ariketakin ere, berriro luzaketak. Garrantzitsua desioak saiesteko. Vale, eta bikiren luzaketakin bukatu dugu.